Kaixo, Euskara eta Hezkuntza Teknikari gisara zer esan? Adierazgarriak dira benetan azken kale erabileraren neurketaren inguruko datuak. Astigarragan 10-tik 3 hitz egiten dute euskaraz kalean, baina erabileraren bilakaera nolabait esateko gorabeheratsua da. 20 urtetako bilakaerari erreparatuz gero, esan genezake 3 puntutan hasi dela kaleko euskararen erabilera, aldiz azken 7 urtetan, azken 5 urtetan markatu 7 puntu jaitsi da. Datu hauek eskutan beharrezkoa da diagnostikoa osatu, adierazle soziolinguistiko guztiei erreparatu eta diagnostiko partekatu bat egin ondoren aurrera begirako bide horri bat herriko eragile ezberdinekin diseinatu eta martxan jartzea. Martxa honean doa Euskaraldiaren 3. edizio hau ere, hitzez ekiteko garaia da eta halaxe adierazi dute Astigarragako ehunka ahobizi eta belarri prestek ere. Ahalik eta modurik parte hartzaileenan egin nahi izan da aurrera eta nagusiki Astigarragan euskaraz izeneko horma irudi bat marraztea izan da proposamenetariko bat. Eguraldiak asko lagundu ez badu ere, asmoa litzateke urtea amaitu baino lehen horma irudia margotuta egotea. Bestalde, azaroaren 20an igandearekin bertso saioare izan genuen, giro ederra eta herritar dexente bertaratu ziren, eta hemendikan aurrera ere, erronka nagusia izango da hizkuntza ohiturak aldatu eta hizkuntza ohitura berri horiei eustea, Euskaraldian zehar eta hemendik aurrera ere. Eta gaur, Euskararen nazioarteko egunaren bezperetan ere, udaleko gobernu batzarrak ere asmoa bada Euskaraldiaren aldeko eta Euskararen nazioarteko egunaren harira halako erakunde adierazpen bat onartzea.